Pailazogintza ejango nuke denei zuzendua dela, ez dela bakarrik haujentzako ardatza, gurasoentzat ere izan daiteke, helduentzat, ze pailazoa azkenean denon eredua da, gizakiaren eredua da, eta azkenean, haujentzako balio duenak, helduentzako ere balio du. Ni Joanes Etxebeste naiz, Saratarra, iparraldekoa, Lapurdikoa, eta gaur egun pailazo ikusgarriak eskaintzen ditut, eta nire proiektua haujentzako pailazo ikusgarriak eskaintzeaz gain euskarazko antzerkia bultzatzea da ere bai, eta noski alaitasuna, kolorea eta pailazogintza zabaltzea. Pontx pailazoa 2006an sortu nuen, lehendik ere antzerkia eta pailazogintza lantzen dituen nire baitatik, eta 2006an beraz ejan bezala Pontx pailazo sortu nuen, eta ordutik pixkanaka evoluzionatzen joan da, egia da, hasieran ikusgarri txikiagoak edo xumeagoak egiten dituen, eta denbora joan ahala ikusgarriak handitzen hasi naiz, proiektuak hasi dira, eta egiz-egi ibili naiz iparraldean, hegoaldean, eta ikastoletan, urtebetetzeetan, beste hainbat ekitalditan ere bai, eta hori, ikusgarriak 3 nagusi izan ditut, mendian ikusgarria, Ze Saltsa 2019koa, gero Covidarekin beste zerbait moldatu zen, eta gero moldatu nuen urten, dola gutxi abenduaren 18an estrenatu dudan Etxeko Altxorra ikusgarria. Egia egan ez nuen hola behar berezi bat sentitu hasteko, ni hasi nintzen betidanik zaletasuna izan duelako antzerkian, musikan, kantuan eta pailazogintzan, eta beti ereduak izan ditut Txikimiki eta Txibiton, Pirritx Pojotx eta Marimototx, eta haiek jarraituz etxean imitatzen hasi nintzen, gustua hartu eta egan nuen plazan eskainiko dut saio bat, plazan bat, ikastolan beste bat, herriko festetan, ondoko egian, ikastolan, eta hola joan ala, gustua hartuz eta ez dakit benetako atxikimendua eta zaletasuna denez, aurrera eramanez. Pailazogintza ejango nuke denei zuzendua dela, ez dela bakarrik haujentzako ardatza, gurasoentzat ere izan daiteke, helduentzat, ze pailazoa azkenean denon eredua da, gizakiaren eredua da, eta azkenean, haujentzako balio duenak, helduentzako ere balio du, denek ongi pasatzeko aukera dute, beraz. Irri gehiago pentsatute egin beharko zela, azkenean gauza asko serioegiak dira, baina humoretik hartuta gauzak arinago bizitzen alditugu, beraz. Nik uste, irri gehiago egitea ongi izango zen bai. Azkenean euskal kultura bultzatzea, aurrera eramatea eta besterik ez dakit gozatzea, bizitzaz gozatu, irri egin, zoriontsu izan eta ametsak bete, hori bai garrantzitsua da, ametsak bete.